etorri Aste Pareara, gai interesgarrienak eta dibertigarrienak lantzen dituen saiora. Gaurkoan, sare sozialetako eduki biralei buruz hitz egingo dugu. Trend ezberdinak, challenge ezberdinak, beraz, hasi gaitezen? Bai. Has gaitezen. Lehenengo challengea, ezakit gogoratzen zarete, baina orain dela gutxi oso modan jarri zen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Guazen euskara zitea. Vale, baina lehenengo guazen elikatzea zer da challengea. Vale, TikToken sortu zen. TikToken sortu zen challenge bada, eta kuestioa da, kontatu behar dela, lehenengo zenbatetik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, gero berdina, denbora berdinean, baina zenbaki bat kenduta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Gero, 3, 4, 5, 6, 7, 8, gero, 4, 6. Horrela, bai. Orduan, saiatu behar gara euskara ziten. Hori da, venga, bat, bi, Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 7, 8, Zortzi, eta orain al revés. Zortzi, zazpi zortzi, 6 zazpi zortzi, 5, 6 zazpi zortzi, 4, 5, 6 zazpi zortzi, 3, 4, 5, 6 zazpi zortzi. Ez que zaila da, Zaila da denbora nitea. Etxen egon ginen ensaiatzen, porque gu bideo egin genuen, Bai. agian ordu bate hobi. Baina bakizu ze bideo genuen baita? Zein? Nota musikalen Bai. filtroa. Horretako afinazioa behar da, Bai, eta zan, bolita bat pasa barzala, afinatzen bazenun, Bai. pasatzen zan, eta bestela ez. Horre. Mi, fa, sol, la, si, do. Beste challenge oso divertigarria bada, da lagun hoberen artean egiten dela. Hori da. Besti challenge da, hola. Osaztu nerekin teni zurekin. Eta da pixkat, bagur hartan ezagutzeko adibidez. Noski. Zein da gehien asarretzen dena eta begiak tapatuta, Horrela. seinalatu behar da. Zein da gehiena ligatzen duena. Eta seinalatu Zein behar da da. gehiena... Mila gauz ez. Mila gauza. Nik ikusten dut divertigarria. emakoitzean, esaten dut, ze guai. Ja, guk hau egin dugu, noiz bai. Guk hau egin dugu, bai. Bueno, eta gero baita ere dago hain... Ez epaitu Ez challenge-a. epaitu. Adibidez. Entzuten dugu, baina ez dugu epaitzen. Baina, jendeak esate ditu gauzatzu nire ditzen naizela, Ez guau. aguantatu behar ezer inorri, Hori da. Gaizki tratatzen baizute... Kanpora. Ospa, kanpora, atzea erakutsi. Asko balio duzue, beraz, ez aguantatu Hori da. tontakeririk. Tontakerikin, fuera. Challenge gehiago daude. Bai, Adibidez, dantza challengeak. dantza txalentzak. Hoi oso tipiko da, TikTok hasi zenetik, musikali garaideatik, beti dantzatzen da. Baina bakizu zer ez den tipikoa? Zer? Transizioak egitea. Eta bakizu zeinek egite ditu transizio? Guk! Transizioak egite ditugu eta baita ere transizioak... Transizioen tutorialak. Tutorialak, Zuk ere erantzunak. egiteko. Bakizu zegonan modan orain dela gutxi? Zer? Wait, they don't love you like I love you. Baina euskeraz, izango litzateke, itxaron! Inork ez zaitu maitatu. itxaron. Inork ez zaitu maitatuko ni maite zaituan bezala. Vale, errepikatu ezagun. Bai. Bat, bila. Itxaron! Inork ez zaitu maitatuko ni maite zaitu bezala. Itxaron! Eba, nik ikusten un pertsonatek euskara zintzela, Bai. Eta viralizatu gintzitzaio. Bai. A ber, zer? Modan jarri izan ezakit gogoratzen zean eskuekin horrela itea. Ta. Bua, bai, Gukin gukin genuen. genuen. Hola, eta iretzen un hola. Eta viralizatu zitzaigun. Hau jarri zan Japonen asko, eta gero etorri zan Euskal Herrira. Gauza da, sare sozialetan, adibidez, Japonen jartzen den challenge bat honea iristen dela. Ez Ja. zaizu iruditzen? Internazionala. Baina mundu Super- internazional bat, globalizatu batean bizi gara. Dena Bai. konektatuta gaude. Imaginatzen zea, give me my money Japon ez esetea. Ez dakit nola esango zen, baina oso divertigarria izango zen, Bai. Euskal Herrian ere rankinak ditugu adibidez, TikToken ikusi da askotan. Esan zure 10 abesti favoritoenak euskeraz. Eta ateratzen dira lehenengo, nire ustez lehenengoa lauteiat. Ba, nire ustez ilargia. Ilargiat eta lauteiat Gu, euskaltea. ez que, abesti tipikoak die, baina benetan, entzuten dut emakoitzen esaten dut, Ja. ze abesti polita. Edo aizea, baita ere. Bai, oso polita. Challenge bat dugu zuentzako! Erronka kulturala. Zer egin behar duzue? Zuen herrian toki politz bat aurkitu, misteriotsua, koloretsua, nahi duzuena eta bideo bat grabatu. Eta bideoan esplikatu zergatik aukeratu zuen toki hori. Ze guai, ba, nik bai. inbar dut lehenengo bideoa. Bani museo baten jarri behar naiz. Bani parkean. Bale, bani ermitan ondoan. Bale, bani herriko mendira jongo naiz. Bani piztinan. Bani txindokia. Bani tabernan. Bani piztiran. Bani eskolan. Bueno, bakoitzak nahi den toki iriteko ideia batzuk eman dizkizugu, beraz, Hoi zuen da. bideok itxarango ditugu, xu bat, mua!